Txupinaztoa bota baino lehen, azken urte hauetan isilik izugarrizko lana egiten duen emakume bat aipatu nahi dugu bereziki. Motz geratzen gara, baina ez dugu bera asarretzen nahi. Larra, mila esker. Bueno, eta orain bai, orain jaiei hasiera eman nahi diegu. Beldurrik gabe, libre izaten, gaua gurea ere dela alkarrikatzen. Aske bizi, aske maite. Gora eman!